Bien, Iñaki. Manes, Nagore. A pulso. Botella kataz dezatuta tira. Badakau beste formatoko irigitzekua. Bueno. Basua geben azkau. Jarri erdi, fotografin ondo ateratzeko. Iñaki hasiko orduan, itxura eta nez. Iñaki. Ez bat ez den azkarrik esplikatu. Garai batian, 6 baso izatezian, eta dana bete, asko zen teknikoa. Horten da, bat. Dana jokatzen dugu karta batean. Bat, ez da ensaioi. Oso, ez de Ilan Perri galdu bezerre. Manes Irazabal. Bien Manes. Baitare, ez de Ilan Perri galdu txarro. Eta hirugarren parte hartzen dira. Nagore Betxonde. Venga. Txaloak hiru parte hartzanei. A ber, juratu bagoen zer erabakitzen duen. Bueno, erabakia hartu dute juratu. Erabaki zaila. Hoi tokatu zaila izaten, erabaki zaila. Bueno, izango dugu, hirugarren zeinkatu eta irabaz dira, porque ez daga zentzuikan bigarren esatik barbakizu. Hirugarren parte hartu duten odanetatikan. Hirugarren Manes Irazabal txaloak, ahorez. Honak ebene premio txulo jasako. Aiba, xardo. Txalo lasai, ematen lotatuta zautela txalo. Bueno. Eta bueno, guain. Hauetatikan, bideo hauetatikan. Nork irabazi du 52. sagardo eguneko botatzen etxamelketa. 2035ko irabazlia Nagore Betxonde. Txalo beroa Nagore. Bigarren Iñaki Zugazte. Txalo. Gana itxin duzkitzake, earki negore. Gaztata zahardu bare bat, gau, Gaztata zahardu bare bat zutzeko. Iñaki zutzeko bare, gaztata zahardua. Eskerrik asko parte hartzatikan. Jarri hemen irura fotografia,